Gizarte segurantzak inoizko historikorik handiena gainditu du ekainean 289.210 afiliazioarekin. Langabezia 887 pertsonatan jaitsi da hilabetean eta 1.678 urtebetean. Musika ikastetxetan programa 181 saiorekin itzuliko da irailean. Erraldoi eta buru handien konparsak udaletxe plazan egiten duen agurra eta koletas uztailaren 7ko 11 kupoiaren protagonistak. Herri San Ferminak auzolanean eta bete gabe dauden txandetan parte hartzera dei egin du. Trafiko kanpaina berexia uztailaren 8tik 15 bitartean alkoholo eta drogen kontsumoa kontrolatzeko. 121 komunikabide akreditatu dira San Ferminetako nazioarteko prentsa bulegoan. Goazen eguneko titularrekin. Gizarte segurantzak inoizko historikorik handiena gainditu du ekainean, 289.210 afiliazioarekin. Langabezia 887 pertsonatan jaitsi da hilabetean, eta 1.678 urtebetean. Nafar Lansareko agentzietan erregistratutako langabetuen kopurua 30.376 pertsonatan kokatu da ekainean. Ekaineko datuen balorazio positiboa da, langabezia behera egin baitu 887 pertsonatan hilabetean, eta 1.678 langabe gutxiago urtebetean. Bestetik, enpleguaren sorkuntzari dagokionez, afiliazioak 0,03koa igoera arina izan du hiletik hilera, 82 afiliazio berri lortuz, eta urtetik urtera igoera 2,253koa izan da, 7.154 afiliazio berriekin. Azkenik, kontratu kopuruan 1,75ko jaitsiera gertatu da hiletik hilera, baina urtetik urterako kopuruak gora egin du 1,83. Honela kopuru metatuetan urteko lehen erdialdean, kontratu kopurua 2018ko epealdi berekoa baino handiagoa da. Urte hartan, lortutako kontratazio kopuru historikoa gaindituz. Labur bilduz, datuek argi utzi dute urte hasieraz geroko langabeziaren jaitsiera eta enpleguaren sorkuntza indartzen ari direla eta horri esker, 2019ko lehendabiziko 6 hilabetetako balantzea arras positiboa dela. Horren harira, nabarmendu behar da gizarte segurantzak inoizko historikorik handiena gainditu duela, 289.210 afiliaziorekin. Gainera, litekena da langabeziaren jaitsiera udaigarota ere mantentzea eta hortik aurrera, intentsitate desberdinetako gorakadak gertatzea urtaroen araberako joeren ondorioz. Ondorioz, datozen hilabeteotan 30.000 langabetu baino gutxiago egonen dira. Ildo horretan gogoratu behar da Nafarroko langabezi mailarik handiena 2013ko otsailean gertatu zen, 56.524 langaberekin. Horrek esan nahi du, arez geroztik langabezia 46,3 murriztu dela, eta horren ondorioz, 26.158 langabe gutxiago daudela erregistratuta. Horrela egungo langabezi maila 2008ko azarokoa bezalaxekoa da. Bestalde, estatuan langabeziaren jaitsiera 2,07koa izan da hiletik hilera eta 2,63koa urtetik urtera. Hortaz, langabeziaren jaitsiera nabarmenagoa izan da Nafarroan estatuan baino hiletik hilera zein urtetik urtera. Aurreratu denez, langabeziaren jaitsierari afiliazioaren gorakada arina gehitu behar zaio. Hortaz, enpleguaren sorkuntza fikantzeko joera indartzen ari da. Datuei erreparatuta, ekainean, Nafarroan 289.210 pertsona afiliatua zeuden gizarte segurantzan, aurreko hilean baino 82 gehiago, eta duela urtebete baino 7.154 gehiago. Musika ikastetxeetan programa 181 saiorekin itzuliko da irailean. Maria Solana Arana jarduneko hezkuntzako kontseilariak musikariak ikastetxetan programaren bigarren edizioa eman du ezagutzera.
Hain zuzen ere ikasturte honetan abiatu zen ekimena. 2018-2019 ikasturtean 88 saio eskaini dira 43 ikastetxetan eta datorrenean 191 saio izanen dira hala eskatzen duten eskoletan. Gainera, ekimena 2023 urtera arte luzatzeko aukera izanen da. Iaz egin bezala musikariak ikastetxetan programa aurkezteko Solana kontseilariak abeslariak eta egun musika arloko protagonisten laguntza izan du. Lehendabizi aurten abiatutako programaren balorazio egin eta izango duen jarraipena aurkezteko. Kontseilariak adierazi duen moduan, egitasmoak oso balorazio ona izan du eta departamentutik jarraipena ematea erabaki dugu. Horregatik, datorren ikasturtean 3 urtez, 2022-2023 ikasturtera arte luzatuko den programan parte hartzeko aukera izanen da. Gainera, arlo didaktiko indartu da, horretarako unitate didaktikoak sortuz ikasgeletan lanean jarraitzeko aukera izateko. Hezkuntza departamentuak aurten abian jarri du musikariak ikastetxetan programa intzindaria 14 eta 18 urte bitarteko gazteen artean musikaren bitartez euskararen transmisioa bideratzeko zuzendutako programa. Horretarako abeslari zein musika sortzaileek ikasgeletara bisitak egiten dituzte eta ikaslei musika ohituren inguruan hitz egiten diete. Abestiak zuzenean eskaini eta dituzten galderak luzatzeko aukera ematen diete. Besteak beste, musikari hoiekin gertutik hitz egiten alizatea da programa honek duen garrantzia. Luxu bada ikasgelako ikasle guztiek, ezberdintasunik gabe horretarako sarbide izatea, gehitu du Maria Solana kontseilariak. Hain zuzen ere, irailetik aurrera izango dute aukera ikastetxetan bisitak hartu nahi dituzten eskolek eskaerak egiteko aukera. Eskaera egin ahal izanen dute DBH3 eta 4 zein batxilergoko ikasleak dituztenak euskaraz edota euskara ikasgai moduan batute. Hezkuntza departamentuko euskara atala arduratuko da programaren antolaketaz, izan ere datorren ikasturterako 191 saio aurreikusi dira, Nafarroko A eta D ereduko ikastetxe guztiendako. 80 minutu inguruko saio bakoitzan abeslariak bere ibilbidearen inguruko sarrera bat egiten du, eta ondoren musikaren jatorria eta bilakaera azalduko ditu. Gainera, beraien letrak sortzeko idazle zein olerkariekin egiten duen lana azalduko dute eta beraien lana euskal musikaren ohituran kokatuko dute. Gainera, azalpenekin batera zuzeneko emanaldiak eskainiko dituzte. Erraldoi eta buruhandien konpartsak Udaletxe plazan egiten duen agurra eta koletaz, Uztailaren 7ko 11 kupoiaren protagonistak. Erraldoi eta buruhandien konparsa Udaletxe plazan Uztailaren 14an egiten duen agurrean eta koletaz kilikiriaren irudia izango dira Uztailaren 7ko 11 kupoiaren protagonistak. Enrique Maia Iruñeko alkateak Udaletxeko bulegoan egin dio harrera Valentin Fortun 11ko lurralde ordezkariari, zeinak salduko diren 5,5 milioi kupoietan agertuko den diseinua aurkeztu baitu. Ez da lehenbiziko aldia izango, erraldoiak buruhandiak kilikiak eta zaldikoak lehendik ere atera dira tokiko geografia zaratago kupoien bidez, hiriko jaiak gogorazteko eta tradizioak erakusteko. Adibidez, 2017an Karabinagre Uztailaren 6ko irudia izan zen. Lehendik ere helburu solidarioa duen zozketan Iruñako gaiak islatu izan ziren. Izan ere, zezenak eta Sanferminetako entzierroan laizterketa egiten dutenak izan ziren kupoietan irudi 2012an, eta 2014an Sanferminen irudia zein Udaletxe plazaren irudia ere bai. Era berean, Sanferminei lotuta aurten ere 11ek programaren braileko kopia eskatu du euskaraz eta gaztelaniaz. 2009tik ikus zailtasuna dituztenentzat eskuragai jartzen dena. Udaletxeko eskaratzean eta erakundeak Aralar kalean duen egoitzan. Jai girora ere herritar guztiendako irisgarritasun irizpideak helaraztea da helburua. 11ren asteburuko kupoiak honako sari hauek eskaintzen ditu. 300.000 euroko sari nagusia, 5 zifrei eta sail zenbakiari, hilean 5.000 euro 20 urtez, hilean 2.000 eurokoa 4 sari, 10 urtez,
20.000 euroko 54 sari eta halaber 434 eta 2 euroko sariak. Kupoiak saltzen dira 11ko 20.000 saltzaileen bitartez. Saltoki terminalari esker bezeroak nahien duen zenbakia aukeratu aldu. Gainera, 11ko jokoen webgunea eros daitezke. Eta baimendutako establezimendu kolaboratzaietan. Herri Sanferminak auzolanean eta bete gabe dauden txandetan parte hartzera dei egin du. Sanferminetan jaiguneko eskaintza kultural eta gastronomikoaren berri emateaz gain, oraindik bete gabe geratzen diren ia 200 txandak betetzeko deia egin dute. Herri Sanferminak auzolanean eta bete gabe dauden txandetan parte hartzeko deia egin du. Sanferminetan jaiguneko eskaintza kulturala eta gastronomikoaren berri emateaz gain, oraindik bete gabe geratzen diren ia 200 txandak betetzeko deia ere egin dute. Dira, lau egun gelditzen dira Herri Sanferminei hasiera emateko. Duela 4 urte, Iruña herriko herri mugimenduak azeba landatu zuen, eta urtez urte horren sustraiak eratzen joan dira. Espazio autogestionatua eskuratu dugu, dena irentsi nahi duten hormigoizko pareten artean. Uztailean, 6an, iristeko herrikitan gaude, eguerdiko ordu erdietan Marabillas gaztetxearekin batera txupinazo herrikoiarekin jaiei Errekoletak plazatik hasiera emateko. Gune autogestionatuen garrantzia azpimarratu nahi dugu. Elkartasunean oinarritutako jairako eta isirako zein bizitzako gainontzeko esparruetan botere propio eraikitzeko. Horren adibide da egun hauetan dekorazioa egiteko erabili dugun Errotxapeako gaztetxea, eta gure babes osoa adierazi nahi diegu haiei. Pozik esan dezakegu gainera, lehen egun honetan ameketakoetarako ez daukagula leku gehiagorik. Guztiz bete ditugu aurten 200 aulkia. Eta ez hori bakarrik. Eguerdietarako bazkariak arrakasta handia izaten ari dira, eta geroz eta erreserba gehiago ditugu. Aurtengo apostuetako bat txoko ekologikoa izango da, O plazan irekiko dugu, espazio propio bat bertako produktuekin. Gainera, goizetarako fritu eta arrazoak izango ditugu. Gonbidapena luzatzen dizuegu bermuteoa hemen gure txosnetan hartzea. Herri Sanfermina gozamenerako espazio bat da, baina denon konpromisoa beharrezkoa dugu jaia aurrera ateratzeko. 560 txandatera genituen jendartera, eta zati handi bat beteta daukagu jada, baina oraindik 187 txanda dauzkagu betetzeko. Egoera hau aldatzen ez bada, egun askotan txosna ezingo dugu ireki. Eta adibidez 14ko gauean hori da txosna ezingo dugu ireki. Eta bazkaria asko zerbitzatu gabe geldituko lirateke. Auzolana da Herri Sanferminetako sustrai indartsuena. Guztion ekarpena nahitaezkoa dugu bederatze egun hauek aurrera ateratzeko. Horregatik, hemendik deialdia egiten dugu apuntatu ez zaretenoi edo bigarren txanda bat egiteko prest daudetenoi. Maiak argi utzi du egun hauetan espazio hau ez dela bere gustukoa. Aspaldi dakigu erregimenak ez duela onesten herriaren ahaleginarekin sorturiko ezerri. Ez da kapitalen metakita helburu ez duen ezer ere. Hemendik bota nahi gaituzte eta edozein modutan saiatuko dira. Baina haiei argi esan nahi diegu. Jai herriko anitz, kultural, antikapitalista, feminista, parte hartzaile, ekologista eta euskaldunen arte jarraituko dugu lanean. Mehatxu hauen aurrean herriaren babesa daukagula badakigu. Larumatean hasi genuen muntaia eta gaur hasi da auzolana. Sanferminak heldu arte, goiz eta arratsaldez egunero jarraituko duguna. Edornok parte hartu dezake dituen gaitasunekin proiektua elikatuz, adibidez zirkuito elektrikoa montatuz, txosnak montatzen, margotuz, iturgintzan, espazioa dekoratzen, eta aldi berean gaitasun berriak eskuratuz eta gainontzekoi erakutsi. Deialdeak egunero goizeko 8etan eta arratsaldeko 9etan izango dira, Errekoletak plazan. Bestalde uztaiak 15ean baita ere deskuzaia izango da eta bertaratzeko deialde egin nahi duzuegu. Urtero bezala garrantzitsua iruditzen zaigu azpimarratzea guztiontzat jai parekideen alde gabiltzala lanean. Denontzat espazio seguro izatea nahi dugu eta ez dugu eraso sexistarik onartuko. Edozein eraso sexisten aurtean izan intentsitate altukoa zein baxukoa, erasoen aurkako protokoloa martxan jarriko genuke. Azkenik, egitarau definitiboa zabaltzen dizuegu gaur. Egutegiari dagokionez aldaketa txikiak izan baitira. Zuzeneko musika lehenago bukatu zauzokiden atxeden baldintzak hobetzeko eta ekarpena egin dezaiokegulakoan. Bizitzeko alde zahar baten alde gaudelako.
Gutxi barru plaza honetan ikusiko dugu elkar, zapaldun jaia herri San Ferminen sustraia. Trafiko kanpaina berezia ustelaren 5-etik 15-era bitartean alkohol eta drogen kontsumoa kontrolatzeko Foruzaingoak, Nafarroako Udaltzaingoak eta Guardia Zibilak esku hartuko dute. Foruzaingoak, Nafarroko Udaltzaingoak eta Guardia Zibilak gidarien alkohola eta drogen kontsumoa kontrolatzeko eta detektatzeko kanpaina berri batean parte hartuko dute uztailaren 5-etik 15-era bitartean. Bide segurtasuneko Nafarroko estrategian aurreikusitako helburuekin bat etorriz, ekimen honen helburua da prebentziorako kontroletan alkoholemiako positiboak 100-etik behera jaistea. 121 komunikabide akreditatu dira Sanferminetako nazioarteko prentsa bulegoan. Oio kontseilariak bisita egin die Iruñera etorritako informazioaren arloko profesionalak hartatuko dituzten langileei. Izan ere, aurten 2450 akreditazio txartel banatu dira entzierroetarako, txupinazorako eta gaixonirako. Herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako jarduneko konseilarian Naollok Sanferminetako nazioarteko prentsa bulegoa bisitatu du asteartean aurten 121 komunikabide akreditatu ditu jaietako ekitaldi nagusien berri eman dezaten. Eta 2450 akreditazio txartel banatu ditu haien artean. Bisitaldian konseilariarekin batera izan dira Pello Pellejero komunikazioko eta harreman instituzionaletako zuzendari nagusia eta antolaketan jardun duten beste 2 erakunden ordezkariak, Iruñeko Udala eta Nafarroko Kazetarien Elkartea. Udalaren izenean turismoko zinegotzi berexi Carmen Alba bertaratu da eta Patxi Perez Kazetarien Elkartearen izenean erakunde honetako lehendakaria baita. Aurten nazioarteko prentsa bulegoak Iruñeko Udalak emandako 2450 baimen edo akreditazio txartel banatuko ditu entzierretarako, txupinazorako eta pobre de mirako. 2018 baino 150 gehiago. Guztira 121 komunikabide akreditatu dira 2019ko Sanferminetarako albiste agentziak, telebistak, irratiak, prentsa eta bestelakoak barne hartuta. Herrialdeka kazetariak estatu batuetatik, Erresuma Batutik, Frantziatik, Mexikotik, Alemaniatik, Brasildik, Rusiatik, Japoniatik, Kubatik eta Hego Koreatik etorritakoak dira, estatu barruko ez gaine. Aurtengo proiekturik aipagarrienen artean Japonia eta Rusia gisako herrialdetatik etorritakoak nabarmendu behar dira. Adibidez, Japoniako irrati telebista publiko nagusiak programa berexia egingo du herrialde osorako. Errusiako turismo eta bidaiei buruzko kanal nagusiek ere talde bat bidaliko du Iruñera entzierroei buruzko erreportaja egin dezan. Entzierroa da ekitaldiri jendetsuena eta 121 komunikabidetako 389 persona akreditatu bilduko ditu. 40 komunikabidetako beste 160 profesionalek txupinazoren berri emanen dute udaletxetik edo seminario etxetik. Azkenik, pobre de mirako 38 komunikabidetako 80 persona akreditatuta daude. Akreditazioak egunekoak eta personalak dira eta aipatutako 3 ekitaldi hoietako bakoitzerako baizik ez dute balio. Uztailaren 1-etik 14 bitartean nazioarteko prentsa bulegoak errendimendu betean jardungo du. Baluarte, Biltzarri Jauregi eta Auditorion mundu osoko kazetariei arreta emateko. Nazioarteko prentsa bulegoaren 2019ko aurrekontua 35.000 eurokoa da. Nafarroko gobernuak 30.000 euro emanen ditu eta Iruñeko Udalak 5.000. Goizean goiz zeruan lainotsu, goizean lainoa gutxituz joango dira eta arratsaldean zeruan laino gutxikin geratuko da. Arratsalde gauean bero lainoa garatuko dira eta zaparrada trumoitsuak eta ertaina bota ditzake. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da. Arratsaldean ipar-ekialdetik finkatuko da tarte biziekin. Temperatura maksimoak nabarmen igoko dira. Ostegun goizean lainoa eta lanbroa sortuko dira. Zerua laino gutxikin egongo da, erdi mailako laino eta goi laino batzukin. Goizaldean eta arratsalde gauean zaparrada trumoitsu bakanen bat bota dezake. Hego-ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura igo egingo da.
gutxi minimoak eta nahiko edo nabarmen maksimoak. Gizarte segurantzak inoizko historikorik handiena gainditu du ekainean, 289.210 afiliazioarekin. Langabezia 887 pertsonatan jaitsi da hilabetean eta 1.678 urtebetean. Musika ikastetxetan programa 181 saiorekin itzuliko da irailean. Erraldoi eta buru handien konparsak udaletxe plazan egiten duen agurra eta koletas uztailaren 7ko 11 kupoiaren protagonistak. Herri Sanferminak auzolanean eta bete gabe dauden txandetan parte hartzera dei egin du. Trafiko kanpaina berezia uztailaren 8tik 15 bitartean alkoholo eta drogen kontsumoa kontrolatzeko. 121 komunikabide akreditatu dira Sanferminetako nazioarteko prentsa bulegoan.